hau bai astelen arrunta, iri grisaren magalean, semaforoak tardarka. Haupa, ni Josu Bergaranaz, kantautorea, musikaria, eta, bueno, hemen orkestu dutuet, ba, nire proiektua, nire bizitza, da nire ibilbide musikala. Urria zure Espainetan, kafea beti ebakian, alboko tabe... Oindala, amala urte hasi nintzen, kontzertuk emoten, bueno, hasi berez txikitatik, ez? Bueno, ume bat nintzenean etxien, ja musika haitxe pianistia eta da, beti da nekuki dugu zaletasun hori etxien, orduen ja hasi nintzen konservatorioan ikasten, gero biolontxeloa joten, urte asko moden nebasan, dandik egun baten, erabaki neban, zeu zer, ezberni mihar nebala, hartu neban gitarra bat, eta nire abestitzek komposatzen hasi nintzen. Da, gaur egun, apurtxo bete denboraz begiratuta eta patxadaz begiratuta, ba pentsetan dute azkenean egin dutela ibilbide polit bat. Barran ederto saldu ziguten asfaltoaren zukarra, begia itxita iru segunduko amets laburra. Disko barri hau, Asunak dauko izena, eta nire bizitzaren momentu berezi baten sortu da. Gaitxi izena, orduen horrek aldatu oste bai pentsateko modu, modue eta bizitzeko modue bat ez be. Eta, bueno, ilusioa berreskuratu, beste disko bat egiteko gogoz, barriro hasi, eta aspaldidanik ezagutu neban nire Alberdi, kompozitorea, orduen beragaz izan nintzen, hasi ginen komentetan, nik nire etxien indako abesti batzuk berak hartu ebasan eta bandarako komposatu. Orduen, prentzau genduen, erabaki behar genduela, banda bat sortu eta bandari izena jarri hotzagu akorde txikiak. Konturatu zara gaur bai gaur dela eguna. Nire musikaren oinarria, beste estilo eta ritmo eta melodia batzuk jorratuz. Adibidez, ba, bluegrass, swing, folka, horre bai ba, bueno, lantzen duguz neurri baten, eta bueno, apurka-apurka bago ez. Bakizu deko zuela diskoa betiko moduen deskargateko libre webgunean, eta Taupakaren webgunean bebai, zenik kultura azkean sinisten dut, eta nik uste dut hori garrantzitsua dela, eta gero be bai ba kontzertutan ikusiko garela. Ja metik aurrera kontzertu mordo bat emongo dugu, egongo gara kontzertutan da ordura arte. Ondo segi. Eta mundua biraka goizetik gauera izarrak tatuajean da zure besoetan, eta urrutira begira harrapatzen zaitu danean, bizitza azkarregi doa, bizitza azkarregi doa. Eta mundua biraka